Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Ara lagunok! Hemen nago konposta eder honi begira. Baina baldakizu zer den konposta. Zuetako askok egingo duzu eskolan, etxean, herrian. Begira, janari hondakinak ikusten duzu, nola botatzen ditugun hemen eta baratzeko soberakinak. Eta gero urtebete horrela egon ostean, begira zer bihurtzen den, ongarri naturala. Eta hau gure baratzari eman diogu. Zatitxoa falta zait bakarrik. Etorri nirekin botatzera. Ikusi nora bota dugun. Hartuko dugu palakada bat. Torri hona, begira hemen. Ze lore asadotoreak, asearen loreak utzi ditugu hemen, erleentzako gero estigoxoa eman dezaten. Hemen ditugu Bruselasko koleak edo deitzen zaiona goxoak laizter jateko prest. Eta hemen bota dugu. Zail osoan zehar, atxurrarekin eman diogu, konposta ere bai, bostortzekoarekin kolpeak eman dizkiogu, eta bainak landatu ditugu. Ara, baina larga bizta, iaia dena bota dituzu hemen daude, bainen lekak hauek sartu ditugu hilaretan, ikusten dituzue, nola den makiltxoak, lehen da bizi zulo txiki batzuk egin, gero ura bota, eta uraren ostean hauek landatu, eta ikusiko dugu, 15 egunen buruan, zer nolako baina goxoak ateratzen zaizkigun. Gero arte lagunok, hemen geratuko naiz lanean.